4 urte partekatu ditut Mikel eta Maialenekin, eta oso erreza da bere ondoan lan egitea. Erreza eta aberasgarria ere. Haiekin ere gauza asko ikaste ditugulako. Ikasi dugu, ez dugula amore ban behar, eta egiten dugunaz eta proposatzen dugunaz konbentzituta gaudenean ona dela herrialde honentzat, lanean jarraitu behar dugula lortu arte. No puedo estar más contenta ni más orgullosa. Estoy orgullosa de ser parte de este proyecto y de compartirlo con Maialen, con nuestra lehendakari, y con Mikel, y con el resto de mis compañeros y compañeras, y con todas vosotras. Beraz, bultzada handia emango diogu eskualde honi, Arabari, herri honi, eta denon artean egingo dugu. Zuokin, guztiokin, merezi dugun lehendakaria dugulako, merezi dugun herria lortzeko. Biba zuek, gora EH Bildu!